amikusetik eta esperientziatik mintzatuko niz. Bereziki esperientzia zabalik elkartearen inguruan, egiten ditugunak, badu 2009-10 bifundatu ginuen elkartea, eta pixka bat ez baginuen erran ere ofizialki eskora elkarte funtzio bezala hartu ginuen, bide hori, eta ere nire esperientziatik, zabalikekoa, eta libertimendukoare, eta libertimenduaren funtzioa izaiten alda hau edo hori edo hura, bena netako agaz egotua zen da eta gai huni. Zenta balimada agazioen bat egiteko hori zen bat. Argunt pizuzko eleak ere emaititut gaur, ez dute atxikitzen gauzaok. Hola, ezagitut, hola sari aperitifan txoiten alkotuzie, leherin beza. Hor gutxikotuzie. Ordean, zer behar da, usaian izaitxean iz, lehire bezala, eta biziki erresago dela iruditzen zait, kusiko gaur nola joan den. Uste dut, parada ona dela, enetakore gauzen buskat ordenatzeko buruan, eta so bat egiteko zertan giren mentuaz. Naiz, pretentzioa ondirekin, kurso bat ere emanen dutan, eta delako pizuzko elebikin. Edo, eskema horiekin. Interaktiboa nahi nuke izan dadin, ikusten balimauzie gauzat ez ulektua, gaizki esplikatua, ni fite mintzoniz ere noiztenka, anbalatzen maniz. Mintza guztian, ez da problemaik, berdin espada mementoa errein dauziet. Galdegin guztian. Eta bukaerarako eltzatuko gira denen pasatzea. Hene ustuko solasetan ere oren bateko manua dut, denak barne oren bat erdi, nabardura guti izanen da hene solasean. Errealitatean nabardura badira, egan haut gauzak, demora labur batian erraiteko gauzak, erraiten dira, briuta barau, zumait aldiz, eta hortan ere, zuen galderekin, zuen gainen kondatzen dut ere piskat hori balin badira boksatzeko gauza atzu, eginen ditugu, ez da problemaik. Bi gauza hasteko, eskuararen xogotxarria milia da. Hori bat, ez dira nun lehitutan ere. Eta bada beste bat baliatzen dutana aspalditik, ikastolan ginenetik, da pilak edo bateriak, bakizue, usten dira baliatzen direlaik. Hizkuntzaren pila eta bateria betetzen da baliatzen delaik. Kontrarioa da, imaginazkitzie beti pila horiek, ez badugu baliatzen hizkuntza, bere pila usten da. Ez baliatzean da. Hori uste importanta dela. Eta beste gauza da, dinamikan ulertu behar ditugula gauzak. Gauzak ez dira bate estatikoak, ez dakit beste gauzetan, hizkuntzan hasteko, aintzinatzen ez dena gibelatzen erten den bezala, hori liberalek eta nibelalek denek erten dute. Galtzen, mugitzen ez bada, ere mua galtzen ditugu. Eta behitugu bi hizkuntza beden hemen lugaldean, eta hor batek bestiaren gaina hartia du jadanik, eta hori alainan gu ezpagira moitzen betiari gira galtzen. Hori hola. Hori dazkitzien gauzak, hizkuntza zapalduetan normalena galtzea da, zen eixaz. Horrean, guk behar badugu iraun edo garatu, obligatiak gira, eremu berriak bilatzea, irabaztea, direnak ez galtzea, behaz beti halako mugimendu dinamika batean izan behar dugu. Hori. Horrean, zer zen gure esperientzia, zer da, lugalde hontan, lugaldea pentsatuz jende lugalde bat dela, amikuse, bai lara bat, ez ziren horrega behar den, ez bakarrik toponimia edo topografia bat, jende lugalde hori horrengan eragin. Eta printzipala da komunitatea trinkotzea, osatzea, sortzea, giren bezala oso atomizatua begira eskualdunak. Gure eguneroko bizian, eskualdunik pasatzen aldugu eguna, eskualdunik edo eskueradunik edo kurutzatu gabe, eta biziki untza bizikin taizke gola ere. Hori hala da. Hori joan gira bigarren erat, pretentzio puzkatekin, inen dut eta kurso bat lehenik abiatzeko, ze behar du hizkuntzak irauteko. Aizan dira lanian, soziolinguista batzu, eta hor bereziki nik baliatuko dut
Unek markatu ninduen biziki, Txepetxen Jose Maria Sánchez Carrion, hemen ezagutuko duzu batzuek, egin zuen lan bat ikaragarria, uste dut hori 1980 inguruetan, hau publikatu da 1980an, espainolez, ez gira paradoxa baten gainean, eskoldunak, ez da eskolduna beraz, honek indu, zinezko karpen bat, eta berbanu gomendatu espainola ikasi nahi ez dutenen dako, hau erozie lehitu, ebatzi nahi erozie, bena lehitu sustut, horrekan, xamarrek, hau atea zuen 2000 inguru, eta horgo teoriak eta konzeptuak eta askiuntza esplikatua dira. Eta herri eta hizkuntzen ekologiaz, egan eta gure afera ekologia afera bat da. Habitat edo ekosistema afera bat da, hizkuntzaren afera. Hori da ulertu behar ere, ez da zerutik edo ez dakit nola lurretik atatzen den gauza, da gauza kompleksu bat, nun hizkuntza bizira ondezake, hainiz faktore present bat dira, bera hala izan dadin edo gera dadin, eta gio, edo gara dadin, eta aldrebes, kentzen badira gauza horiek, biztan da, txup, landareak bezala, inen da, zimelduko, eta gu ere egumatez. Eso, no, aleinan. Ara, horren ingurian hasteniz, hor, pixkat presentatzeko hiztunak zer dira, inkesta soziolinguistiketan eta aipatzen dira eskualdunak, bagirela, ez tegizu bat, eguneko eta lau edo, eskualerri mailan usteot, soiten dut batzu baitakite, araiz, gogoz, eta Iñaki Urrebasok, hori xerrakatu duelaik, joan den otsailean, otsai uste honetan jindelaik, beste soziologo bat, aski interesanta, eta hau komentatzen dauziet telekargatzia lagun argia gunean, bere tesiaren gauza principalak hor dira. Eta gero mentoaz ateako da kanaldu den ere gure jindelaik otsai uste honetat. Balio du, jakitia guretzat importanta da, guretzat, denentzat, diagnostika xuxena egitea. Behar bat ditugu urras batzu egin eta urratu, behar dugu diagnostika ere inahala xuxena egin, eta inahala partekatua, uler dadin, zendako egiten dute horiek, zendako zentsuokta doatzi. Hori. Eta hor, iztun osoarena importanta da, zenta horren buru, eskuaraz aizenik ari direnak eguneko 8 gira, delako 8 Hiztun osoak ez dakit direnez, baina urbilago izan dira horiek hiztun oso izaitea, ez dakusiko dugu konzeptua zer den. Ezin ez da, hiztun diglosiko. Hiztun diglosikoa da, elibitasuna asko anitz azken egu jortetan, eta mentoz guai beno gehiago promozionatu da eskual munduan, halako bi hizkuntzak ikasten aldira eta hautagoa, baina batean egilaik ez gira ari bestian, hori konprentzeko izan da. Hortaz ere pixka bat argitzea zonait, eta gero bada funtzioena. Hizkuntzek funtzioak betetzen dituzte jendartean, eta hortaz hariko dira. Ez du luzatzen, sobera, pasatuko dugu inahala fite. Hara, horrean, Txepetxo horrek atea zuen hori. Etzen iturgina, baina hori atea zuen, hiruntzitako teoria hori. Hizkuntza baten erabilera edo jakitea, kondizionatea da, motibapenari lehenik, motibatua haute naiz hizkuntza horren erabiltzeko, motibatua baniz ezagutuko dut, ikasiko dut eta gero gehiago, eta ikasi arau gero erabiliko dut. Ados? Eta hori basada bi zentzutat, ikusten zuen gezi horiek badoaz bi aldetat. Eta erabili doi, jakinen dut gehiago, eta ikasi doi gehiago, kapazitate gehiago mintzatzeko, eta motibatuko nau, ono gehiago, asebeteko nau, zinez jende urosba bezala bizitza triste honetan. Hori da. Eta orduan joite magira urguno, hori hiruntzien teoria, jak. Ara, badira bi ibilbide, irranden bezala, hori ikasi hauzi esego gutiz gehienak ez? Eta orduan berezko ibilbidea egiten da, haurra, ikusten da untsa, haurrak entzuten duelakotz, erabileratik ikasten du. Ikusten zu, erabileratik jakinen du, zenbait denbora enburian, erraiten zaldia, eta entzun eta ikasdoi motibatuko da, ono mintzatzen gehiago, eta abarta. Hori da, horrein berezko ibilbidea edo ibilbide naturala deitzen dena. Eta gero bada, bestea, ibilbide kulturala deitzen dena, gehiago lotua dena jakintzari. Adibidez, helduek, gau eskolara doatziraik edo, behaute motivazio desente
Uste duzu, untzia bete asko, hainiz, eskuineko hori inutil horreko, ez du aski motivazio joiteko eskolat, no? J'aimerais savoir, mais apprendre, c'est dur, j'ai pas le temps, eta hatik, joiten dena aski motivazio duenak, ikasiko du, pixka bat, ikasi doi erabiliko du, bada, ikasi aski ere erabiltzeko, kusten duzie, dinamika hori zer den. Eta gio, alainan, untzi guziak betiak izan ditu. Eta baditu hainiz, etxemplu gure ingurian, ibilbide hori egin dutenak. Eta orduan, bi ibilbide horiek, joiten magira ondokorat, hiztun osoa osatzen dute. Eta untzi horiek, izan ibilbide, berezko ibilbide hori edo naturala den hori, peko parteko estaia liteke. Eta hor dira familiako hizkuntza kolokiala, lagunen artekoa eta hori. Eta gainekoa gero zientifikoa eskolan ikasten dena edo egin dugu administrazioa eta justiziaren hizkuntza adibidez hor ezartzen alda edo kulturarena edo gauzak, bigarren estaia hortan liteke. Eta hiztun osoa hola da osatzen. Ez dakit lehenik gaineko estaia osatuko duen eta gero pekoa, ala lehenik pekoa eta gero gainekoa, haurrak eman dezan, petik hasiko du afera, eta gero eskola doi eta gaineko untzi horiek beteko ditu emeki. Eta bali badu xantza segitzeko eskolaz mintzatzen bere bizian, eta bere lanean, eta bere lagun artean, eta beterik atxiko ditu. Bena, gero, erabiltzea mugizten bazaio lanera baitoa, noapait nun ez duen eskolaz mintzatzen ahal, frantzesa ekin berdin. Joan ditake Italia, frantzesa ez du gehiago baliatzen gaizua, eta galduko du mentoaz frantzesaren menperatze hori gai batzuetan lehenik, eta gero, horak zen. Eta orduan, heltzen gira, hola aipatzen da, hiztun osoak funtzio guztietako gaitasuna du. Deitzen dute A ibilbidea haugaren hori, B ibilbidea, zeiteren berbaita, izenak berdin eman gauzer. B ibilbidea beste ezagutza kulturala edo erabilera ibilbide kulturalarena. Odea badira hiztunak AB direnak, eta beste atzu BA. Baina dena mintzo dira. Ez dira beti BA, beti mintzo dira ere. Odea hori hola, bagira, afepres hori oinarrizko gauza bat bezala liteke, eta orduan gertatzen da, bi hizkuntza behitugula, ze xantza. Orduan joiten gira ikusteat, bi ele bi, bat hori ene ibilbidea da, adibidez. Etxean, sortu nintzen eskuara mintzuzen etxeatean, eta familia batean, eta orduan ikasi nuen eskuara etxean. Eta 5 urte terditan, joiten gira eskolat, han eskuara ez da lan zen, gaineko partia 0. Eta hor hasi ginen frantzesa ikasten. Uste duzue, champion, ze libitasuna. Eta gero joan arau aintzina, gero eskolan eta biziki gazte izanik eta itamen kontrata hori guzia, beste ondoko irudian. Alainan, frantzesezkoa beteot alde uzitaik. Lehitu du San Antonio, komikiak, eta ez nahi gauza ikasi dut biziko gauzetan. Eta frantzesez, hiztun osoa nintzen, zeharrak ezta. Eta eskuarazkoa, uste dut eskualdun zahar gehienena hor gelditu dela. Ez baute lehitzen, ez badira zegenik zertan hasi, ez baute landu, gure inguruko hainiz jende, hola gelditu dira, gure ene belaunaldikoetan eta. Eta gio, alainan, hori apalduz joanen da gero, konprentzen den bezala. Apalduz joanen da, eta gero egan dute egunon, ze harua, eta gero gainateko guzia frantzesez. Normal den bezala. Eta orduan, hiztun osoa zer liteke, hau elibiduna haute da, hori da galdera. Zinez, je dut. Orduan, parasten dugu ondokorat, eta hori liteke elibidun osoa behaz, hiztun osoa balima da. Lantzen duena bi hizkuntzetan, bi mailetako, berdu parada izan, eta sustu motibapena uste dut. Frantzesa balima da bietari bat, hori, adibidez, urdina utziko dugu eskuarari. Eta frantzesa balima da hori, ez dugu sobera problemaik betetzeko. Zenta hori lantzera edo xirimiria edo lantzurda bezala gue gaineat heldu da hori. Ez dugu kalkulatzeik, sartzen da, poro uzitaik sartzen zauko hori. Alde uzitaik. Eta hor, aizeska gaurko bizian egen egot, mentoaz gure aita hemen edo bizian, etzen mentoaz gauza bera. Ez ziren, hainbeste administrazioaren peko, konstituziek gaur zer den ale, eta gero gaur dira tresna horiek, eta autaua, eta telebista, eta ez tekitze. Aniz gauzek indute, hori aize betea dela, 100 urte barne, artetik, duela
Erren dut, 1900 eta, soitzen dut adinetako, hemen, 1950 hartio, nola erren, etzen baitez bada, frantzesaren untzi hori, hola betia, jendetan. Geostik da, denbora biziki laburrez erren dugu, gertatu girela, holako biziare biziki aldatu da. Etzen behar orduak, duela egun urte, edo duela egun berrita urte, ez ziren agian behar orduak. Elite batek bazukean gaineko parte hori, latinez edo bazuen, amasai germenderte, eta gero berantago frantzesa eta sartu da, edo espainola bestaldean. Erraiteko, bezien, langintzako iztegiak eta baziren, deiadanik egia da, gaizki mintzoniz. Ez da menostu behar gale leheneko entzera, ez da agazoinik. Erraiteko, iztun osoa, biziki guti gira, elibidun oso eta eskuarazko iztun oso. Eta frantzesezkoak segugo, aizeago, eta gaur aleinan frantses hutsezkoak ere, nausi, amarretaik, kontsideratzen balimada Iñaki Jorge Bersoen zeretaik, inkesta soziolinguistikak landu dituelaik, eguneko zorzi dela aizeska ari dena eskuaraz, aizenik, aize ari denak eskuaraz, eta bestiak dira hala hola eta horrekin heltzen gira eguneko 16 batetarat erabileran, jenden erranetik, ez da inkesta, ez da etxaminik, bena jenden erranetik, erraidu, 84 untzi horiek bezik ez du, eskuineko hori bezik ez du, bestia ez du. Zait, jakinen du egun hon edo kaixo, bena, hori da errealitatea. Hara, okbe, bada hizkuntzaren itzguzaz jabetzeako hiru untzi horiek, hizkuntza galtzeko duntziak direna ere, denbora berean. Tego bada, bi hizkuntzak direlaik leku berean, nola komplikatzen dira gauzak alere. Eta elebi egten delaik, ikusten dugu, maila desberdinetako elebiak badirela. Eta badira, elebitasuna mentoaz bautenak beren baitean zait, baina ez dute biziki ateratzen al, erabiltzen al. Eta erabilerak du, ikusten dugu bezala, mementu atetaik hat, motivazioa behar da mentoaz hastapenean, baina erabilerak du gero, egota berriz indartzen, egotaren abiadura. Eta erabiltzen ez bada, galduko da jakintza, galdiko da motivazioa, zenta ez da ize, ez du jakin. Zumait aldiz, frustrazio batzuk, jendia, heltzen dielako leko enean, eni hori gertatu eta 5 urtetan. Hori niz, leku bat, ikusten du leku uran nunden, ez da gen horrekin nintzen, eta batean, esaldia ezin fini, aditzan nun dugu behar zen txakatu, noa joan azen, ote maikpeat, eta hori txoke bat izan zen eretzat. Eta hor, delibero handiak hartu nintien, 5 urtetan hartzen dira delibero, principalak. Ustez. Eta gero bizi bat ezin obratuz. Holako gauzak. Eta horian, gero bada, hori gauza ono sinplia da, gero bada funtzioen historia. Ikusten duzu, zari dut beste, txartzen alien aintzin beste irudi bat funtzioen esplikatzeko, hizkuntza batek funtzio batzuk betetzen ditu. Ez zazila soin historiari, ez zazila bakarrik bati hor. Hizkuntza batzuk, persona mailako funtzioa, persona mintzo da bere buruarekin, toka edo noka, ala baita egiten eskuaraz, bere buruarekin, ezponda behatzen bat aseurik. Eta behaz, personaren mailako hizkuntza, familia mailan den hizkuntza, hantika lanean den hizkuntza, jadanik hor kompleksitate gehiago badaz, eta lanean badira hiztegi bereziak eta hori guzia. Eta herri mailako hizkuntza, igaiten gira, ono, eta heltzen gira nazio mailako hizkuntzarat. Eta ono baliteke kultur hizkuntza, latina edo greko klasikoa edo historio izana denbora batez, eta gero bada hizkuntza internazionala, gaur inglesa dela egin dugu. Leheno latina izan da denboran, inglesa da goi. Horian, ikusten duzu, bi hizkuntza direlaik, gure historia, ondarian hor magaztua da, nazio mailakoa baziteken zego mentuaz denbora batez, ez dakit, hasteko galdu da. Sartu da, hor nazio mailakoa da, gobernuek eta iten duten hori, bereziki hori dute influenzia gero egiten, administraziotik, justiziatik, poliziatik, edo diru laguntzetaik. Eta hor txostenak imer baitira. Eta hor naziotik hasi gira, mentuaz duela egun urte, pentsatzen dut, gure apez hain eskualtzalea, 1900 eskualdunak asetakoak eta, behatzen delaik Jean Etxeparren idatziak eta, bai 1800 undarian eta, Larrizoroko seminarioan, zetan boi berzen, eskolatu berzen, haio berzen, eta ez ziren denak apez ateatzen, bena edo hauzapez, hauzapez, eta diputatu, eta hodian, edo mediko, eta hodian, han, Jean Etxepar, harritu zen, jakin zilaik, eskoraz mitzo zila,
eskolan, ez ziren eskolaz mintzo. Bai, apez hori guzia, Iriarte Urruti, Zaharra, leheneko eta gio, bestia hemen Abadia eta Bitinako zena eta historio hori guziak, herrian sartu baitzen, etxe pare memento batez iskiatzeko, eta hori hartu zen, her zutela menperatzen hori, eta dena izango iti baitzen. Eta badira holako testua, aski egingarria da, ez da Frantziako gobernuaren afera bakarrik, Eliza hemen, elite bezala, behen artean frantzese da izan. Elite guzia funtsian. Eta Napoleokoa eta ipatuko dugu sari. Eta emeki, oesten erradutan lantzarra ingiza, emeki gauza behiti egiten zauku, eta ja gaur, ikusten dugu, urdinez ezari dute, ez da gezen dago, personaren mailerat jautsi dela, eta handugu, hor dugu, gutiz gehienen egoera hori da gaur, funtzioen egoera, hain dugu. Behar ditugu sortu gune batzu gaur bezala, hemen izan dadin, ez dakit ze mailetan gien hemen, lana edo herriaren mailan, mentoz nazioa, hoi kurso hontan. Baina bo, eniz, hola, erteko, berdin du, ez dakit, hori. Eta orduan, ondoko diapoan, gu badugu partikulartasun hori, hai? Txepetxen zeretan da hori da. Ba. Hai, eskema hori. Bai, nik hartutiat untaik, Txamarrek divulgazio lana iten baitu Txepetxen teoriena. Eta hortik hartutiat kolorez baitira eta hemen ez dira, espainol ez dira puskat, eta ilunagoa dira. Tesia bat da, Pasaio bajatu alde. Eta gure partikulartasuna, Espainia eta Frantzia, muga bibi aldetaik, eta eskolegia erdian. Oian, berde hori, leku batzutan agian, berde hori heltzen da inortarat, bena biziki gutitan alere. Voilà. Bitxia da, nazioa, nola ezberdintzen da, nazioa eta erria. Herri maila, pentsatzen dela gure bailara edo hori. Eta nazioa da eskolerri maila, edo Frantzia maila. Hemen irudiza, eta estatuen ikuspegitik. Estatuen ikuspegitik da. Estatuen ikuspegitik, hizkuntzak estatue bermatzen baitute diglosia ondarian, eta hizkuntzen deslegerpena. Hortik ikusia da. Hori du argitzen teoria horrek. Argitzen du, mentoz dairean nire jakinagoak gauza ditan, hori da. Eta nazio mailakoa, gu biltzen gilaik gure artean, nazio mailako gure arteko minoriaren minoria hori, ez da abertzale munduare, da minoriaren minoria, eskoraz ari den hori, edo bersu txapelketan ez nun, gure nazio mailako hizkuntza da orduan, ados. Baina hori da, delako porcentaia haiek. Horoko hori, zoite bat da gainetik, hola, porcentaika, maioria, minoria, hala. Odean gu berriz dine zahat, barkatu, eta, hola batut nota atzu hemen, artetik. Guk petigorako, izan da, konstituzioa aldatu behar dugu, independentzia lortu, eta hau. Nahan artean da petigorako muimendua, hor bagira beherian, ze petigorako muimendu sustengatzen dugu, eta horrek laguntzen duen ere beste muimendia. Eta ez gira egiten albeti galdeiten, libertatia ez tegitze, behar dugu egin anartean, baginu bezala. Hori da, petigorako muimendia. Ikusten dugu, historiak erakusten dugu, gainbeherako muimendua direla, eta egiten da, Garabide eta Sarasuain eta inguruko talde horrek eta dute mundian, excepzio bat gira, 1908ko ez dokamairu, gertatu den boom, eskuararen aldeko boom kultural hori eta hizkuntzaren aldeko ondarian. Da, belaunaldi batek memento batez deliatzen du, frankismoa dela medio, egin du, deliatzen du, tak, hemen eskualegia bada, eta ez da izaiten, beste lekuetan, ez da etxenblurik. Bada bat, Israel da, galdua zen hizkuntza bat ezgizun bat mendetan, arras lortu duena. Armada puxan bat, segregazio puxka bat, eta behar denean trebezder hori, ez eusi, eta Amerikan nuen sustengoa, eta legeri eskazu, nazioarteko legeri eskazu, bakizi. Uste dut blu bakar dela, ez tegit bauzin ez beste goguantziek, ez tegit hori nahi dugun, kusiko.
Hori egola, goazen amikusea, txasten aldugu itzaldia, fondo hori zahik, hala, zoazi, bai ba. Amikuse, hala, iduitzen zaut, hemen amikustara bat dira, nimen ogio nik agazin txortian niz, aize mintzo niz. Agnaz gunezela, beste lekuetan bezala, mila behatzionian txegu. Inaki Jurri Basok agertu dauku, iparralde guzia eta eskual kostalde guzia, itxas bazterra eta Nafarroen iparraldea, agnaz gunez irela mila behatzionian erten du apebres. Eta gero guai, badia konfeti tipi batzu, agnaz gune, errien euneko lahatanoia eskoraz iteko gai edo ari. Hoi da, agnaz gunearen definizioa uste dut lagi-lagi erranik ez dut biziki zautzen, mena. Ez baitugu, ordean. Olako zei da. Eta hor da, alainan, elikatuko unzien histori hori, leku hortan. Eta hor, jendia eskora zei da. Joiten niz kalerat, eskora zeiko niz. Beti haiko niz lanean ere, hor lan egite mandu dara. Uste duzie, zer den jokuan. Ordean, uste dut ale mila behatzion eta berroita hamarra arte edo, hemen eskora emaiten zela, izan entzen euneko hamar hogoi bat, Donapoleko... Mena, bazakiten, komerzantak ziren, obliate ziten jakitea eskora. Ez zuten mintzatuko mentuaz, mena, jakiteaz, airian zen, ordean lantzarra edo lantzurda edo xirimiri hori, eskora zen ere, memento haietan. Naizta funtzio guziak ez bete. Ordean, amigo zen bada, oita zazpieri, behatzi 10.000 biztanle, uste 10.000 burutza egela, historikoki Baixena Barre eta Siberoko herria dira. Ordu zuen mapa, Jean-Claude Maliarenek egina, etxetiargoaren presentziaz amigo zen. Aipeatuko, biherren gaia da hori, eta herriak ordu dituzue, eta badia herriatzu Siberuri lotua direnak historikoki, eta Siberoko sindikatari ere, bortiari, jakin behar da. Eta arnaz gune, egan hau hori. Gaur, inkesta soziolinguistikoak egiten du, hemen baudute nola populazio guti den, estatistikak egiteko, behar da, aski jende, eta hori gu gira, Baixena Barre, Siberu, dena bat, erte dute, eneko berroita hamarra eskualduna dela hemen. Delako dakitenak eta baliatzen dutenak, egan hau, eta nekez baliatzen duten hori guziak. Bon, ez da egun guziz ikusten, ageri, berroita hamarra dela, Euskat, sakelan atxitzen dute, anitzek. Eta, hori hemen badugu berezitasun bat historikoa, bai zuen Nafarroko kapitala izan agirela, kapitala administratiboa 1528 nunbaitan 1620 arte zeu, eta frantses iraultza arte ere hemen Nafar instituzioak baziren, eran nahi du errege, ber erregeak ginen, domaia zen, Frantzia eta ber burien gainean bazien bi korona, hori, zexantza makurra. Eta, bazien estatu nagusiak, baziren hemengo jendeak, egan nahi du bazirela lege jendeak, legeko jendeak, juliet, noerten da hori, prokuradore, grefier, notario, bazir ez nahi notario aldeuzitaik, memento egiten. Egan nahi du elite bat bazela. Eta elite hori, aski fite, aski aize, komprentu du, Frantzia zela haize ona. Eta elite hori frantsestu da alaina fitio, denetan inda, ez da problema egin. Hemen izanez maila hortako, estatu mailako, nahiz da estatu tipia izan jendea, gorteari ziren, nik ena lokaitua behut txertatu. Eta baditugu likukotasunak batzuk, indute kontra, Nafarroa Frantziako koroan urtzearen kontra, 1620ko ediktuan, indute kontra, nagio kusiotela iten zela, galdintu dute alokairu doble, lantzari doble gero. Ez da hola usten, zira joan denak sasirat borrokatzera. Hori, eta gio bada espezifiko berezia den hemen gauza bat, ugi lurrak bat dira. Hor beltzi ilunez den hori guzia, hori da 0 eta 1 metro arteko nibela duten eremuak dira, herriak, itsasotik. Eta hor, ugi lurrak ziren, boi harto lurrak. Eta hor den, 1900 eta berroita zortzian iradu inkesta, hemen nola baziren nobleak, baziren burgesak, dirudunak, afera histori hori guziekin. Ogi lurrak, egan nahi du, ogia da ekai espekulatibo bat. Orduko bursa ogia zen. Atxikitzen altzen ganerian, erzen kasuin etzain murtzitu, bena atxikitzen zen, eta horian prezioa gorenean. Eta jendia gozez atxik, hola prezioa goratzen da, eta gero saltzen da kario. Hori lehen ere bazakiten, orai ere. Eta orduan, dirudunak, dirua egiteko leku bat, eta haragia ez zuten frikoik. Haragia etzen iten espekulazioek haragiarekin. Horrekin iten altzuten, hemen bazen posibilitatea handia. Beraz hemen, hainiz etxetiak izaiten da. Herri batzuetan 100,
laborarien 100% etxetia, eta lur jabeak baziren, eta lur jabe horiek onartzen zituzten familia batzu lur horietan lan egiteko. Zer zen tratua, ekoizpenaren erdia, lur jabe kapitalaren zat, erdia lana egiten zuenaren zat. Ez etekina, ez mozkina egiten duten bezala guai irratian denek gaizki. Ekoizpena, eta produzitzen den hori. Guti gora bera erdia. Ez dugu ega, Rako Mailarenek ginen du konferentzia EHZ eta gomitaturik ere ez dakit noiz, edo muntaketan jendia jindain, edo ez dakite, jakinen da, aski goiz, eta esplikatuko hori guztia, nik lagi-lagia egiten dut, ez den beti erdia, eman dezuan lagi-lagia erdia da alere, eta gero gaineza opariak eta hori guztia, eta neskak ere sei eman behar, eta bazean esko gauza egiteko, aberatzen alde, gaur den bezala funtsian, behaz, hori zen egoera, populazioa pobrezia handian, gusten duzia zeizai prekaritatea, Jondoni Martinez, behaz, kanpoa egiten altzuten aldi oro, behar zuten, orduan zen, deliberatzen, kanpoa lai oiten, edo lekuz aldatu. Gusten duzia urtean urtekoa, orduan, nahi errebelatzen bazen, fite, etzuen eratzen manen, familien azteko lekurik. Orduan, 28an, gerla onduan, bada gobernu bat, nu komunistak ere barne diren, izan ziren katazkak landesetan ere etxitiara oldartu ziren, izan ziren, forjarien kantia zautzen duzie, gau forjariak, eta ez badigu maiten behar den hori, erriko dugu nausiaren etxea, eta holako gauzak itzituzten, han ere, eta legea pasazte duzte, etxetiargoa aferma bilakatzeko. Eta emeki egiten da, ustez Jean-Claude gertzen du, 75 dela azken etxitiaga amiko zen, ez dute denek galdegin, legez posible zuten, galdegitea hasi zuten, ez zuten errefusatzen al. Auzitegira joan, auzitegia beti etxitiaren alde. Ordean, aferman, jabek ez zuten hainbeste kobratzen, zen hektareako gunen beste. Gunen beste hori biziki apala zen. Eta ordean, etxetiarrak hasten dira diru egiten, beren lana, lantxaria, ekoizpena eta etekinaren parte handiena, etekina ondarian, berendako zen. Eta hor, lur berri garatzen da demora berean. Ber epokan da, lur berri garatzen, eta lur berri heldu da, ogiarekin hasten da, eta gero hartoazitakoa. Hartoazitakoa multinazionalekin, eta historio, hor sartzen gira, laborantza intentsiboan, erraitu agrokimia sartzen da, mekanikak, traktore eta hori guziak, eta hor, emeki jendeak erosten ditu bere txaldeak. Zetan, aberats horiek luga bazuten, zendako zuten ez bazuen gehioko diruik baiten, eta gero ondarian joan entzien abokat paiseat, ondarian zendako ez familia horiek ziren lanean, eduzuen lanetan arzenal, pobretuik. Kobeitza duzie. Eta hor jendek erosten dituzte. Eta hemen gauzatek ni jo ninduena zen, etxe xaharra, eskual etxe zautzen duen hori, hola utzi zuten, eta ondoan ditute vila bat, 70 urteko pasuera termiko itaik, hori zen garapena, modernitateak ekartzen duen aintzinamendua. Eta etxe zahargoa zebilakatzen da, zerriendako edo traktorean zartzen da, ez egitzen. Hori horrek markatu ninduen, huna jenitzale gamik useat. Ez da kanpoko begia bezalako ikusteko. Eta ordean, zera, eta ordean, zein dute modernitate hori guzia, frantzesez heldu da, kopetzuzie. Horrean lehenoko pobre usain hori, eta usainak ere, loi usainak, kaka usainak, hori guzia, ikusten duzie, pobrezia hori guzia eskuara zen. Jendia pasatu da antikitatetik, hori atxakak erten du, eta Piskantzko Lerri guziko historia da, antikitatetik modernitaterat bat batean, ukaldi bakar. Eta hori hizkuntza utzi du zerri makinean. Zen demokrazia zerri eskara joan, zera zen joan eskuara. Horrean, erten dute, nik ahazitik heldu niz, han, eta iduritzen zaut, hemen etena bortitza izan dela, berroita urte horietan, eman dira amikustak batzuale, gelditu da transmisioa. Eta nire adinekoek, arbeatzen eta guztien dut, bakite eskora egunon eta hola, ez dira gai gehiago, gai baten atxikitzeko. Eskola entzun dute. Familia horietan, aitamekin ere, susmoa du, eta iduitzen zait, kasu batzutan zure, frantzesez daizila. Daukat froga, ni 80 jinginen gu arbatzea, eta apartemendua hartu ginen. Eta, hauzoa mazen, txahar bat,
erretetan zena, enetako xarrazen orduko gazte benintzani. Eta zera joiterako elakatzeat, jendetasunez, izanena, gu lausetegira, eta eskoraz mitzatzen izako, eskoraz, tak frantzesez ere postia. Bon. Segitzen dut eskoraz, frantzesez. Berriz, 3. aldi bat, Biblia bezala baizue, ez dakizue. 3. aldi bat, eta frantzesez ono. Eta 4. eskoraz eman zien ere postia. Zer nahi du horrek? Alde batetik enetako gizon horrek berzuen eskoraz mitzatu, normal nahi nakon eskoraz. Harentzat, ni nintzen gazte hori eta 5-6 urte nituen, frantzesez behar nuen mitzatu. Harentzat, gazte bat, hola, frantzes nahizta jakin menditik heldu zela, mendi edo galtzita burutit ehat, ezen mendi agaz, bera. Nahi du, harentzat, inazen, adin hortako gazteak, frantzesez ari dira. Bon, gero eskoraz indugu, eta bera, hilakti hori, beti eskoraz izan gira, ez da problemaik hortan. Kuste duzu, Harek bazuen eskora ono. Gio, ara. Hori, haustura hondiak. Gio, erran behar den bezala, gaur garazin, gauza bera da, Festakit, gaztarrak badira hemen, gazti inguruko batzu. Gutiz gehienetan, Gaut, frantzesez da, hizkuntza etxe barnean, nun ez da inbiztadena, delako minoria historio hortan, Bitzo gira oroko gaz, Dako. Beaz, errana da, eskoraz ere ontsa bizin gintezke. Nolaz ez? Ara, segitzen dugu. Ordean, hori, ez dakit deuze balio duenez horrek, baina erraiteko 60 arte edo erabilera bizikia handia zen, doikabe atxikimendua beste numaitzen. Ez da, hizkuntzaren atxikimendua, inkestetan gora baita gaur. Gaur erabilera apelenean denean, animaleko atxikimendua bada eskolaren aldeko, jendia alde da, ez dakiz, inkestak ala diote, baina ez da erabilerara pasatzen atxikimendua. Hori dugu ikusten. Baina bada, kontzientzia faltarenak. Nik ez du biziki maite delako noiz nazien poetak hegoak emeitu kantia. Hartzeak, egin duen hori hizkuntza bat, ez da galtzen, ez dakitenek erabiltzen ez dutenendako, baina handakitenek erabiltzen ez dutenendako. Behar du, onu kulpa guri gainentzari. No, badia fenomenoak, aleike, normala da gertatadin. Gero da guk zea aldugu jardokitzeko, ez dugu gukan, mentoaz aski ahul baginen, eta iparaldean, mentoaz gehiago egoaldean behino gertatu den historikoki, ez behira egoera berdinak, egoaldean galduago zelaik, batzu hemen agitzen dira, joiten dira egoaldeat, zaharrek ez da egite eskuara, nola posibile da, gazteke behar da bitzatu. Eta hemen kontraria, historiak du iten hori. Kontzientzia faltak ahuldu gaitu pixkat eragiteko gaitasunetan. Modernitateak ere izorratu gaitu poliki, berda egan bezala. Ordean, joiten bagira urguno, kontzientzia historio hortan, baliatzen iz beste kursoa atiteko, hori irakurri dut berriki berrian, Ibai Zabala Gandarias erakasle bada, joan den martxoko biko iritzi artikulu bat da, nahi hozi berriz agapatu, emaiten alda hausia, tere behar hausia. Eman zuen, hiztun osoa, eta erten du, txepetxetik duela ere, txepetx eta sarasuak eta garatu duten gauza bat, edo erabili dutena, hiru hanka dituena da hiztun osoa. Ez da, moiztean ikusi dugu, motivazioa jakitea, kompetentzia da jakitea, ondarian, eta erabiltzea. Hor, gehitzen du kontzientzia, kompetentzia da funtzio guzietan hizkuntza gaitasuna izaitea, moiztean egana dugu, hori moizteko 6 untzioa da. Kontzientzia da, kontzientzia soziolinguistikoa ekoitea. Eta kontzientia izaitea, ze gertatzen den, ze gertatu den, nola ez gertatu den, eta nola iraultzen ahal den. Nola galtze eta irabazte fenomen hori berguntziak dira, ondarian. Eta hori, kontzientzia hori ez izaiteak ere egiten duela. Eta koherentzia da, alainan, gure biziko autuetan, hizkuntza eta erregistro autuetan, araberan jokatzea. Kontzientzia eta kompetentzia horren araberan jokatzea. Koherente izaitea, eta beti aize. Hak egiten du hori, zein dira hiztun oso izaiteko premiazko 3 hankak, kompetentzia, kontzientzia, koherentzia. Hau da, bizitzaren esparru eta funtzio guzietan egoki aritzeko hizkuntza gaitasuna, hori egiteko motivazioa eta kontzientzia soziolinguistikoa,
are gehiago hizkuntza desoreka batean bizi giren hiztunak bagara. Alainan, egan dugu, frantsesarentzat ez da kontzientzia beharrik, eskorarentzat beharko da. Eta horien arabera jokatzea hizkuntz erregistro hauti edagokienez. Urgunago erten du, hasteko eta behin, soziolinguistika lantzea, helburu duen kurikuluma, sortu eta ardura hori zehar lego bilakatu beharra dago hezkuntza plangintzetan. Badira erakasleak hemen. Ia da eskolan, behar dela, egan dut irratian, mentoz fitezka, ez tegin zunuzia, mena enetako, aspaldi kontzientzia hori bat, krimen bat da, krimena edo, mentoz krimen, ez tegin noin nolaria den, jendia bizi bada segitzen aldo, bakotxak badu bere ardurare jabetzeko bere zeretaz, mena hemengo egoeran eskuara erakustea hemen, eta hori elaxatzen du kanpoan, eta frantsesez mitzu dira nola zez, ez bai egu esplikatzen, puskat gauza horiek, adinika ez dugu 5 urtekoari eta 12 edo 16 urtekoari nola egiten dugu, eskuara erakutsiz, ere esplikatzeko ze mainutan sartuak diren historio hortan. Hauger, mena burrasuer ere, alainan. Eta ez dugu iukatuko eskuaraz, da beste manera bada eskuaz egiteko. Gure funtziotai bat, uste dut helduer ere formakuntza egitea dela, eta zabaliken hori lantzen ari dugu. Gauza horiek konpreintu zer den. Eta ez du balio kexatzea, 100 urte behar zen eskuara galtzeko, beste 100 urtetan, 3 belaunaldi, erten da, 3 belaunaldi galtzeko, 3tan, 4, are gaur 5 egin dut, bentoaz. Ez eta, voilà. Ez da, ikuste duzi eskala zer den. Bakotxak inber du beria, ondarean. Korrikan bezala da, iten dugu gure tak, eta emaiten da makila bestiari. Hori da importanta. Diferenti, uste dut ikusten dela hori hola ikusiz. Loiteko eta hori importanta da. Eta azken hitza zen, has gaitezen bada, eskualiztunok bizi dugun errealitatearen kontzientzia hartzen, eta bera erakusten zein irakasten, hori izango baita etorkizionari koherentziaz eta kompetentziaz erantzuteko bide bakarra. Bestela, ez badugu hori, usteot desmobilizatzeko arrazoi guzia baditugula. Eta ere, eskora gorrotatzeko, hastiatzeko. Zenta zer da bordela hori, nun ezagin dute borraso horiek. Eta hori ikuste dugu, belanaldi guzietan badira, berantako berriz heldua dira, zenta EHZ-etan edateko eta hori untsa da, interesanta da. Erraiteko, ikuste duzu ze fenomeno frustrazio eta sortzen alde. Erte dute beti, entzun dut plazarakoa frustrazio honak eta badirela. Hain bat hobe. Balia dizagon. Eta orduan hor, hori zen kursua, eta orduan, ze giden egoeran, ze egiten nahi gira ondarean. Egiten nahi gira, usten dugu, eskolaren gaia. Eskualdunen gain, gero gehiago, gue problema da. Hain gira guti guai. Gero dugu demografia problema bat, 3.000 biztanle gehiago urte guziz kanpotik, ez da 3.000 eta 11.000. Hori ere behar da, kondo batxik. Horren barnean badira ikasleak ere, universitaterik ez izaiteak ere, hori badu eragin handia. Da 11 zortzi, ez da berdin erretia 3.000 eta 11.000, enetako. Agaz, uste dut, beti badugu eufemismoetan erorzeko histori hori. Eta hori guztia da eufemismo, edo desbideraketa, edo kompensazio, edo, eta hori, horren azkarra gira, jende bezala, bizi behar baitugu, koño, ez dira beti haiko, importanta da, atze baiten dugu paliatibo batzu. Horrean, kompensazio, atxikimenduarena, ene ustuko, debekatu behar da, guai, atxikimendua. Ez da gitik. Ondare gintza, hori guztiak atea dira, etnologia, mitologia, zomat jende etzauko mitologiaz mintzo, zomat proiektu horren ingurian, ikusgarri, frantsesetik gainera, ez tegin nola iten dute mitologia frantsesetik interpretatzeko, eskoraz biziten gauza bat da. Eman dezan, posible dela. Kultura, usteot, kultura gaur, eta ze handi batekin zarriut, ez da espaitaka batekin gehiago. Eta gaurko, hain dut, beste izerdi baten zera da, bena 80 urtetan, nor zenari antzerki egiten eta historio, talde horiek, gugineari hor, eta enien zautzen taldeik aizenik. Dira zen depei deitu ziren horiek, eta ez tegitze, eta diruztatu dituzte, eta jinda dirua, eta gero profesionalismoa, intermitentzia, eta baziren lehen ere, bena. Eta hor, behar da bizi, eta publikoan nunda. Eginen dugu, soiten badira delako kataloga eder horiek heldu dinak,
baizue eta eskola elkargokoak edo zain, funtsa, nor nahi egiten du. Sartu dira instituzioak kultura egiten, hori da ere diferentzia. Lehen, ez ziten okupatzen herriko etxeak departamentu. Hasi zen, gero pagatzen zituen horiek delako lurralde antzoki deitzen gauza hori. Bon, eta denak egira eskualdea, denak egira egiten beren programak. Eta zuizen liburu hori, biga eskuaraz, lau frantzesez, eta bost pasei mutu, dantza eta historio. Egin eskuaraz dela hori. Ez, frantzesez da. Goizuzie. Eta gero bada, itzulpenen hau, ikusak eta itzulpena badira, zer da hori berriz. Zer da giro hori. Eta gero, hori multikulturalismoa, champion hori. Eta multikulturalismoa da idekiak gira, hizkuntza guzia dretxo dute bizitzia, ez da problemaik. Eta hala egiten dugu, bena multikulturalismoa, enetako frantzesez konprentzen den gauza bat da hemen. Eta eskuara da, bilakatzen da, soinu bat gehiago horren barnen. Horazen duzu. Eta orduan, ni multikulturalismoa inbehar bat dugu, beharko dugu eskuaratik egin, kasu. Eta hor heltzen gira, eskalatogaren irudirat, behaz Iñaki Jure Basok eta Jose Bizkik egin marrazkia, argiak hartu da ikusten dena. Ikusten duzu, hara gure eguneroko lana nahi bat dugu eskoraz bizi. Bada eskalator bat, gainbehera doana, zer nahi jende traban, eta behar dugu igan, behiti doan gauza bat. Komezuzi? Charlie Chaplin iten du pixkatu bat. Hara. Piskat zertan gira. Haize kontra ari beharra. Eta hor bada gauza bat, erran nahi du, zer ulertzen dute gainbehera doatzien horiek, goiti doan hori ikuste dutela. Ikuste duzie, bada alako talka baten irudia zarridu, eta ikuste dut, harridurazko begirada horiek era. Eta hor, bizi gopiatzen dunik, eta jakin joan dena hileitekoa da, hau, jakin, bersua zaida, bena ez da bersuaren gaia bakarrik, Miren Artetxeko ekartzen du solas bat, Luisa Martin Rojo batena, enoen ezautzen, eta nola esplikatzen duena, menpekotza normal bizitzeko mekanismoak zein diren. Lehitzen dut, norbanakoek onartzen dituztenean diskurso jakin batzuek zabaltzen dituzten gizartearen errepresentazioak, barneratzen dituztenean haien buruaz diskurso horiek proiektatzen dituzten irudiak, eta indarrean jartzen dituztenean beren buruen gaineko kontrol mekanismoak, beren burua disiplinatzen dutenean, normala den hori onartuz eta beren buruari inposatuz, ezberdinak ezabatuz, orduan betetzen da menderatze prozesua. Diskurso bat, lantzur da eta bezala, gure gainera erotzen dena, eta normala dena. Guk anormala da guk esplikatzen duguna, hasten bagira esplikatzen. Eta anormala da gure artean ere, uste dut. Gehien bat. Edaten duzen da, ez da izen. Orduan, gero, irudi hori, zera, ez nintzen hartu lehen aldean, hemen zaparen ikusten garik. Baina hori da kontrazen zuen izaita, ez da, jendarte hori aski eri izan behar da eskalator bat hartzeko jausteko. Hara. Bai. Bera, uste dut, jendia konten dela jausteaz, Ikusiz nora doan, nora egan korrontea. Eta naski zola ez dugu nunkia. Haudean, parasten bagira ondoko irudirat, hori da, zertan gira, men egiten dugu, amen, menpe, amen egiten dugu, ala sormenez egiten dugu, hori da pixkatu, ez jokoak. Eta, orduan, uste dut hori diskurso bat izan dela, abertzale munduan, hainitz, eta uste dut lotua dela ere eskaldun zaharrer biziki. Ene impresioa, ez dut estudiorik horri gainean, errain dut, eskaldun zaharrak bere baitan du eskuara. Nik ene baitan du, nik pasatutut denbora, memento, emozioek gorputzean markatu dautate. Gazte denboraan, eta, komenzuzia, deia, horroitzen ez nizan, amaren edo amatxiren besuetaik. Eta gero gaztean, ditugun pestak, eta, eskoraz bizi ditugu, noregan bizi izan ditugu ernazgunean ginen, etzen problemaik, belaunaldi alazen, kantu zugoaz eginen aldeuzitat. Hortik gaintzina, frantzesez aizea ikoniz, ni beti eskualduna niz. Uste dut, eskualdun zaharrak,
frantsesez ari delaike, eta gero pentsatzen zuela eskoraz aizela. Duela. Bena, bada ere beste gauzat. Inteligentzia, eta modernitatearen plus hori, plus balia hori, frantsesak ekarri dako. Eta diglosikoa da, beraz, ez dakit jenden dako egiten alde denez diglosikoa giela, hori, hemen, ez dakit, bena nik egiten dut, uste badela hori, aleike gauza seriosa edo, naizta abertzale edo eskualtzale izan edo, ale bada nunbait zeitor, txoko batian, ez bada egin indaga eskuararen bigarren estaia betetzeko, ez eta egin nahi du hor, frantsesaren berplazerrak atzemaiten aldirela, literaturan, ez dakit zertan, konbizuzie, hor badela zeit, jokatu dena, eta egiten duena hori defendiatu dela, artikuluetan eta, baditu frogak, gu behar ditugu konbentzitu besteak, frantsesetik, frantsesetik konbentzitzen bat ditugu, ze konbentzitzen ditugu debru, ez eskorarat. Hor bada zeit pentsatzeko. Alainan, eskoarak behar bat ditu delako funtzio horiek igan, beharko dugu jende horrek inkundatu. Jende horrek ditu zerri behar aurrak ikastolan, joan gau eskolarat, jende horrek euneko lahatan oia, ez dugu ustena albe egiza, beharko dugu horiekin lan egin. Odean, frantsesetik egine ditugu ia. Nola zukain dute eskuararen aldeko zeit, gu gira frantsesten. Hor bada gauzat, ez dakinik ez dut erantzunik baitez bada, ikuste du badela sail bat hor puskat, eta belaunaldi gaztek landuko dituzte. Eta pentsatu zuek, gehiago hezkuntza eskora zukanduzien horiek, hala hola, ez da egiten dute, goiko basua biziki apalagoa dela goede monako beno, eman dezan, aleike. Bi untziak, bi estaia bildutitzue ale eskuaraz. Ez nahi bezamat, ez mentuaz literaturan, eta soziolingustikan, eta ez duzi ikasi, dakor. Mola da mundia, frantzesian, erola da. Zuek ez dute berdin ikusten araiz. Ez da hori interesanta izan da, beste itzaldi bat entzat. Nola ikusten zuen gauza hori. Eta gio bat da, beste artikulu bat, oaizteko eskalatogari errepostu, ez bada zabalakuntza ikusten, asimilazioa martxan delako da. Eta hor badut, zarriot testua hor, hola izio lehituko du dene batean. Hanea blanetok, hor argian, joan den lehaitian ere, hori buru, joan den lehaitian, baizik ez dut irako bestela ez dut irako zen. Erdara ez da jada zapalkuntzaren sintoma gisa hartzen. Denok dakigulako erdaraz, nola zote, egan egin nuen guek. Egan duzen egatikote, bitxi da, Denek dakigulako erdaraz. Eta hizkuntzak beti onak direla dioen ideologiak aduzituta, hizkuntza batean etxaitasunik egon ez daitekeela sinestera iritsi girelako. Baina, menderakuntzaren ordez, hor, kultura anistasuna besterik ikusten ez duten horiek, nola azaltzen dute kultura anistasun hori eskolegiaren alde batean hain espanol kolorekoa izaitea, eta hain frantsesezkoa bestean. Zabalkuntza esenditzea, jauzi kualitatiboa da asimilazio prozesuan. Ez dut berriz atzeman, herrien desintegratze faseetan, baina lau fase, ez dut berriz atzeman, hori, eta domaia, ez dut aski dukan denbora duika, eta ez tegit asimilazioa 3. ala 4. den. Tegit hemen bat dutze batzuek gogoan? Ez. Bestaldiko izan da. Hala, eldoniz berriz amikuserat, zer egin egoera demezelakoa denean. Goiti buruzko guaztien erren hau dira, salatu dut, hori independentzia behar dugu, konstituzioa aldatu, ez da ginik ze, hau zepeza berzalea eta eskualduna gainerat, izaitekotz, eta herria, eta behar dugu jendeare masa kritiko bat behar dugu, izan, hori guzia izan da din ere, ez dugu hola ukanen, ez dakute emanen. Eta behaz, hemen nik aipatzen dutena, da hori gure artekoa, eta horizontaltasun hortan, vertikalari buruz hartzeko partez ari behar da, ez da hori kestionia, badela zeit iteko hola. Eta biztan dena, iztun osuen kopurua emendatzea. Hori da izanen gakoa, bihar eskoraz bizi behar bada. Ez da hizkuntzarena da ere dentsitate historio bat, hori agantzizait. Dentsitatearena biziki importanta da. Ez bada leku batian
jende aski, ez da bakarrik egiten den gauza, izan bakarrik egiten alda, John Miranda egin du, dentsitatea, zentajak aniz hizkuntza jakin du, eta ikusten dugu ze liburuak, ze prosa, ze literatura atea duen gizon horre, Parisen izanik, bulegari zen egunaz eta depresibo, eta egiten du, atxetan ere, eta gu ere pixkat, eta ordea, ikusten duzie, jakin du bakarrik, bazuen harremana, beste atzuki, egiteko, dentsitatearen historia biziki importanta da, fenomeno anormal horiek ezkampo, jende bat, hiztun osoak importanta dira, hizkuntza bizi berritu behar baitu. Beti ari da mundua kambiatzen, gure behar godua kambiatzen, eta behar da beti, eta gazte gertzen delaik, ez dute argotik eskuaraz, hortako dira espainolerat eskuarat abian. Dentsitate eskasa problema da. Baliz dentsitate aski hizkuntzarena beren inguruan, eta ez bakarrik eskolan, beren familietan, beren herrian, ikasiko luzkete, guk belezen gintuen, eta zera gue denborakoak, baziren, eta izan ditezke. Dentsitatearena bizik importanta da. Hizkuntza ez da gramatika eta hiztegia, hori behar du burien txartu, ez da elebitasuna, ez da gauzakola truk, translate bat, ikusten duzu, nola den Googleen translate, hala baliz bezala, ez da hori hizkuntzarena. Hizkuntzarena beste zei da, hoizten egin dutana. Gure gorputzean, gure biologian, xertatuak dira, integratuak dira, gure emozioak, gure bizipenak, eta hizkuntza erlotua dira horiek. Hizkuntzetaik bizi izan dira, eta beste osatzuetaik ere biztaena. Dena, konpaitzen zuen. Eta horrean, untziak beteko ditut bi hizkuntzetan, gauza berdinak izan dira bietan, ardien kundatzeko jakinen dut frantsesez eta eskuaraz, mentoz batian aizio, eta beste gauza desberdinak ere badira bi untzi horietan. Horazen duzue. Eta behar badugu egan interes bat badela afera hortan, hori egenen dugu, aize gehiago gauza bada, iten delaik hori. Iztun osoarena bi hizkuntzetan. Hori guk eskuararena dugu nahi. Horazen duzue zer den historia. Odean, joan egira, ari gira heltzen, miki, proposamen bat da eskuara elkartearena. Nik ez dut eganei hori inber dela denetan, egan dezake, aize, hori da gure proposamena, abiatu duguna, hori eta libertimendua. Ber urte eta zen kasik, 2006an hasi zen kitzikatzan, hor gauzatzen da teoria horien, hori da obratzea teoria batzu, entxeatzea, entxeatuko dugu gauza hori. Eta zabaliken eskuara elkarte bezala. Helburua behaz, hiztun kontzienteak biderkatu, sortu dira, eta hegemonia guneak normalizatu, eta erabilera emendatzeko estrategiak, eta aliantzak hiztun kontzienteak behaz, bakizue, eta izan da 2018an, Siadekok egin du inkesta bat, ez egin du manatuik, eskual kulturari buruz, eskual kulturaren kontsumoari buruz, adibide bat da, balio du, jakineko zenbaki batean, badira emaitza guziak, eta uste dut, interneten ikusten aldela ize. Eta 2018koa da. Eta hor adibidez, dikasteko dezuko ez da kontsumitzen eskoraz. Diskoak ez dira saltzen normal dago, streaming. Literaturan adibidez, agian liburu kopuru berdina publikatzen da, mena tiradak eskoraz, aize apaldu dira, biziki apaldu dira. Ez dute, bosteun egiteko, behar da izan idazle famatu bat kasik. Horazen zuen? Odean beste bat, ire dute ehun edo, eta gio saltzen bada, egin dugu beste ehun. Horazen duzue? Nola, eta alere, ez du beste gauzen kontrat deuse, literaturan da ere hizkuntza egiten. Eta estatu hainitzek, edo hizkuntza hegemoniko hainitzek, literatura azkarra garatu dute. Bada lotura bat, ez dakit somatekoa, bada lotura bat. Eta somat lagun ez ditut, frantsesez lehitu dutenak, ikastolako borraso, abertzale, eskualtzale, eta eskuaraz mintzo, problema gabe. Ez dut estatistikarik, erraiteko, nik ere lehitzen du frantsesez, ez da problemaik, behar da eskuaraz ere lehitu. Nahi bat dugu, dentsitate eta historia hori guziak. Hau da, iztun kontzienteak, gero hegemonia gunean normalizatu, hori esplikatia hori ja, funtzioak berreskuratu. Lanean gira nunbait, balima gira hiru eskualdun, jaka, ez da hiztegia frantsesez delakotz, delako lauantxako launtzena, dena frantsesez da, delako webgunea hoa, eta ez da horren gati frantsesez daiko gira, inen dugu eskuaraz horienekin aldun oro.
konzeptuak esplikatzen nahi, ulertzen. Hor bada, eta gero behar da enpresetan, eskora ikasteko kursuak, eta hori garatu behar liteke, kontziente baginen denak. Hori behar da, badira diru laguntzak, posible da, ganot. Jendeak, atxikimendua duen jendeak, ez dira dena kontra izanen. Bai, hori beste gauza bada. Badut susmoa, irabazten hasten bagira, atxikimendua duten batzu, kontra jarriko dira. Eta ez da eroso izanen haientzat. Ba, ez dira hartan. Bena, urras bat imer dela lantegian eta hori bada, berda biziki pedagogikoa izan. Eta irabazten den gauza da, iten alda. Bena, berda aliantzak imer dira, berda gauza prestatu, berda, ez da frantzesa ikastea bezala. Edo inglesa. Eta erabilera emendatzeko estrategiak, eran nahi du, frantzesa normala den gunean, sartu behar dugula eskua. Eran nahi du, estrategia behar direla, ez da hori iten, hola, tik-tiak nik deliberatu delakotz. Eta eran nahi du, etengabe hor, igurtzian girela, freti-freta, torratzen ari, eta toreatzen ere bizkat, mundu horrekin, eta mundu hortako protagonistekin, eta jefeekin, elkarte buruak, tokiko autetxiak, gure kasian, ari gira, enpresariak berdin edo. Hor gira, etengabe horiekin ari behar dugu, irabazteko terrenoak. Eta alainan hobe aliantzak itia, etxaikoa baino handiagoak. Eta hori, eneustuko esperientza erradikala. Zenta, pentsatzen dugu, hiztun osoak zentroan ezagiz. Hori da, usteot aldaketa balimada, gaur zei behar gauzia txiki, eta hori, ni hauk ere, sinesten nuen, zeta gu elizan naziak izan egira, gazteik, gano sinesten, ikasi dugu beste hauza atzure, bena ez sinesten ere, eta hor, sinetsi nuen afera hori, bena argumentuak behar zine atzeman, lagunen konbentzitzeko, duela masai urte, eta indugu, atxikimendoz, eta gio emiki ikusiz. Hor, bada eskema, aski interesanta, ere, gaurko gizarte antolaketa hori da. AB, horitzen zizte, AB, BA, eta badira B, eta badira A, eta badira 0, eskuara zer naut. Horiek dira AB edo BA, frantzesez. Hori da gure gizarte antolamendua. Eta seguro, zirkulu zuri hori aizea ondiogoa da, behar baliz proporziotan mintzatu. Eta hori da gaurko antolamendia, eskual hiztun osoak, agon periferian dira, edo zoin ekintzetan, eta berdin inexistente. Eta gero orduan, erran nahi du, guk behar duguna bestea dela. Hori, behar dugu zentruan ezagri, hiztun osoak, behar ditugu, sortu dira, emendatu, numbria, zentroan, eta gero atrakzio bidez, ekartzeko zentrorat zerak. Dira, galtzen ari duten horiek, edo irabazi nahi luketenak, eta zeroko horiek, ere araiz egun batez. Hori liteke lana, konzeptua, ez tegen horrega behar den hori, paradigma, horazen duzue, pentsatzia eskoratik, eta eskoraz, maialenek egantzuen bezala. Orduan, zer egin dugu, hiru helburu zaritugu gure estatutuak egin gintuen, hiru helburu, erabilera gune eta uneak bultzatzea, eta guneak baino gehiago uneak dira, eta guneak hemen baiteke, mentoaz. Eskualgintzako aktore desberdinak saretzea, helburu horren harira. Konstatazioa da zen, ikastolak galditzen du animaleko investizamendia, denboran, lana, burrasuak, gehiago aurretipi eta autaua, eta aizira taloiten, hori bila bat, eta gero bazen beste bat gau eskola, eta gero etzinen kutzatzen eta historio, eta gero bazien gaztetxekoak, eta normalek be bizia emaiten dute, ez dute deuze meharrik, eta gero zera kizikatzakekoak, eta hori hasi ginen saretzen, emeki, elgar bildu, eta hizkuntzaren inguruan ziten alduk. Eta hor, uste dut, gaur dela eguna erraiten aldut, mentoaz lekukuen aintzinean, eta Euskadi aurrean, zera, positiboki baloratua den gauza dela, korrika antolatzen dugu elgarrekin, eta datorren korrikaren abiatzia agian hementik ginen da, eta indugu txosten bat, xiotarrek ere gandote.
kusiko. Eta gara idut, ez da problemarik. Elgar launtzen dugu, bere ala tak-tak idila bat bada, eta hor gira. Bada, alako komunitate zer hori ari da ehuntzen pixka bat usteot. Eta gero libertimenduan ikusten da ere, komunitatearen biziki azkarra, usteot, hori da, zinez, ekintza bat paradigma aldaketa. Ez ginuen neuren beharrik. Ez zen etxemplurik frantsesez hortaz. Geniala zen hor sortzen ginuen gauza bat, etzena konprintzen ahal, frantsesetik. Eta hor bildu dugu jendea, biztadena gazteak, eta helburua zen eskoraz bizitzea hori, eta hori emeki irabazten da, zenta mentuaz egunguziko biziak hastapeneko bilkuretan frantsesezko atealdiak eta aldura izo, eta emeki, eta bada katarsia hori, egun hartan den zer hori, plazer animaleko hori, plazain historio hori, baina bada ere, jende hori guzia, barne dena katarsia hortan, hori da importanta. Eta aurten bezala ikusi bauzie, uste dut, helburu, ez dakit berriz iten halko den, hori 10 urtez, hor bazen, trinkotasun bat, isiltasun bat, eta zinez, eta gero, nik utzia bezala, ikusten da, ondoko belanaldia, fenomenal, hai dira, eta zinez, leheneko ere, biztadena. Kasuin zeharte dut. Odeak, eta hirugarren zera, erabileraren erronka jendertaratzea, egiten duena igurtzi historio horiek. Hor, entzatzen gira. Egin dugu txaiustegunak, hori 97 hasi egin duen, hori zen embrioi bai, deia, pentsatuz, zenta teoria horiek 80 urtetan, horren buru, 85 edo uste nahi zen, AED sortzen da, arrasate eskualdundu dezagun, lehen eskola elkartea, eta egiten dute aldizkari bat, telebista bat, herria merean, animaleko zera, eta dena eskoratik pentsatua. Hori zen etako talo itzultze bat, ordutik, eta gero txepesen teoria, horren ingurutik izan zen hainitz, intzuten hainitz formakuntza eta horren ingurian. Eta hori, 1987 nima dugu, hori zen, baginen biga, lanpetuak, ni ikastolan ez dut zein nintzen, eta dugu zei txinplei behar dugu. Ez baitugu iraunen, eta hori ere bada, ez dugu erre behar da kasuin, hori ere. Zeta iraupen luzeko afera dugu, entzun duzie, 3 belaunaldi gutienez. Odean, ez dugu erre behar ondoko urteko, behar dugu iraun. Eta ordean zen, behinen dugu hori. Zait impactante, primaderan, bakinakien primaderan dolaren itzuliarekin jendeak emila duela ateatzeko, eta gero libertimendua jinda, eta hor eginen dugu, eskoratik pentsatu gauzak, hegoaldeko, iparaldeko, emazte, gizon, rakatzen dugu. Sinplia da antolatzeko, eta egiten dugu. Eta bala, eta marxatu da, itzulpenik gabe, zen egiten da giztik. Odean egin dugu txaiustegunak, hastapenean egin telp tailerak ere, basena barre mailan, eta formakuntza batzu soziolinguistikaz gazteekin egin nuen, txamarrekin. Gioztik intugu, badugu webgune bat, nahi bozie, eskorazkoa, izerri interesanta, eta mail paper bat, newsletter bat egiten dugu, hemengo gertakariekin, urtean 12 bargertzen duguna hemen, zubait aldiz zabalago iparaldean, edo egualdeko lagun batzu berire, bersu afari, bersu baskari, kantu baskari, mediatekan egiten dugu autore batzuk agazten du, ez du literatura bezin jende tiatzen, biera delaik eta badagi jende. Irakurketa publikoa gehi ditugu, hori ere aski interesanta da, jendeak ez du irakurtzen, ezagiko ditugu irakurtzen. Manexez Ozaintzin poema liburia, Lahatanoi amikustar heldu. Kasi Lahatanoi bazien este lagun batzure, manezen lagun batzu, numaiteko, baina erraiteko. Eta gero indugu minan ere gazteekin, 35 urtez betikako, 14 urtetik, 35 edo, gutiz gehienak, egun bat bildu dugu, 35 egia egan, minan liburua eritzeko. Gelan lan du, biziki, egan nahi du, erakaslea ere laguntzen dugu, ez duze, bada horre saretze historian, eta alainen amertsek agazten dugu, iten dugu etorkinen elkartearekin gaualdi bat eskoraz, eskoraz funtzionatzen den elkartea hori, egiten dugu, eta gero amers badoa geletarat, hor kolegio eta hori zen. Ikusten duzen nola horrek sortzen duen. Eta eginen dugu, egin dugu 2017an, eginen dugu berriz, elebidun, hemengo eskola elebidun, eskola elebiduneteko eta ikastolako haurren proposamena egina dugu erakasle, behar dugu bildu, datorren lagazkenian,
bildu, gelan antolatu zait, bildu zineman ikusgarri bat egin haiekin, aita amakor, da, nunbait haurrek ikus dezaten kolegiora joan aintzin, beste eskola ez dela bakarrik eskolako gauza bat, beste haurrek ere egitotela, haurrik ikusi dituzte pilotan, futian, dantzan, edo nitakitan nun, hori, zagutza hori, eta gero ere burrasuak harru izan diten behen aurraz, gauza hortaz, eskolaz izan da bakarrik. Ez dakite eskola burrasuen gehienek. Egin dugularik 2017an, konten ziren, biziki fier beren aurretaz, beti. Eta ordean, segidezaten kolegioan urraz bera, hor dudak edo izaiten kusten duzie. Eta gero hirugarren helburua da, erakasle horien, deskuria mendotik ateatziaz, eta ez da ize, eta saretzea horiek ere, eta emaitea indar eta sustengu. Eta lana emaitea ere. Eta gero Nafarroako historia azeleratzen egira, eakusteko hemen izan zen estatu independente bat, bere gaina zena, ez zien elitea zen, eskorazari. Batu bere hutsak. Da jabetzea, hemen, ez da Parise, edo, bada hemen izan da zeit, eta gu gira hori. Eta hemen Garruze erreda, eta Moñolose erreda, Izura erreda, eta zendako erredira, eta ez egertatu da. Hori da gu historia, ez dugu niune ikasi. Eta bazen lukuzen jadanik jaun bat, ez da gehiago. Orduan ere bazen, eta intzuen autua, eta kemiatu zuen, eta hori guzia ikastea. Eta gero etxetiak gorena, ari dugu ere egiz-egi azeleratzen, ez da hori, argunt estalia zen gauza bat zen. Argunt tapizain biantzaria, zen neok epatzen. Eta horre, Jean-Claude egin du animaleko lana, eta horre guguan dut libertimenden egin nuen, uste biharren urtean zen edo hirugarrenean, ez dira hemen ordukoa, etxetiaren eta jabeen historio hori eta ekoizpenaren erdia eta egin nuen. Eta batut lekukotasuna gukanak, hori bizi izan zuten amatxi bat edo han, eta nigarrez hasi. Komizen, ikusi zuenarekin. Bada hor zeit, bazen guetako, argunt estalia da, hizkuntza bezala egin du. Eta gero, korrika eskuaraldia genatot, eta aixialdi zentro imersibo bat, aigidu bultzatzen burraso gazte horiekin, autetxiekin, hor txitza, biziki emeki doa gure eskual elkargoa, hemengo autetxiek ere ez dira baitez bada uiugari alde uzita izan da dit. Egoera den bezala da, Eta hor gaur ari gira, guai hasi dugu, gogo eta ziklo bat, formakuntza batzuen ditugu berriz, belaunaldi berria baitira, eta ari gira hor pentsatzen pixkat, ondoko 10 urtetan edo, ze egin ginezaken. Eta hor, saretze horrekin, eta hor dugu, belaunaldi guztietako jendia maia ingurian nuai. Bilkura horietan, ikastolatik, gaztetxetik, eta hori, plazer bada, lego ezalako gazten dako. Eta orduan, binitzeko, ene solasaldia, denbora joan baita, horren bat erdien izala? Egan honen horren batez, etxen horren batez indut, hemen ikusten dut, segore gorkain galdeek gatik. Aize. Usteot, importanta den gauza bat, metoda bezala, hori ene ofizioan ikasi hau, triptiko hori hortaz berdula jabetu. Ekintzaz ari bagira, bakarrik, ekintza bakotxak ikusten du bere begiekin hizkuntza. Eta ikusi dugu normalitatea dela, ez ikustia zapalkuntza, ez ikustia galtzen ari dela. Badugu luneta parean aldatzean beharra. Badugu dekontaminatzea beharra. Hori ez dugu ekintzari so bakarrik eginen. Ekintzaren arazoa da, ekintza egin eta berriz egiteak aktibismora emaiten algaituela. Eta orduan, galtzen aldugu zentzua. Haini jendeari da lanean eta ez da problemaik, baina zendako heldu dira ondarian. Besta egiteat, ez egitze, oartzen dira, zer da horren buru, helburua. Helburu komuna. Eta orduan, ekintzak baititu bere rutinak. Behar dira plantxak ekarri, gio behar da bestea behar du, ez egin zeren txeka joan, xingaren txeka, kusten duzi, Ordean,
ekintza batean, eta hori adibidez hartzen aldondik antzerki talde baten adibidea edo libertimenduarena, jendea alduela ibilkurarat, zu heldu zira, helburuak argi nituen, haiek ere, denek, bederazka, berenak, eta izaiten alda, ni erabean niz, behar dut pixka bat, gorputza, estudio ikasi antzerkiarekin, eta hori izaiten alda helburua. Eta bestea da, ua heldu delakoz, banator, eta bat dira beste batzu, ua hor delakoz, ez no. Helburua, emeki, egitearen eginez, hor, salsa hartzen du, eta libertimenduan erraiten dira gauza batzu, erraiten bat dira gauza batzu, helburua hori bada zeurik, eta libertimenduen helburuak ere ez dira beti berdinak, hori ere ikusten dugu ari dela, eta normal da, hori bizia da. Beraz, ekintzaren inguruan bakarrik mintzatzen bagira, ez da aski, helburuaren formulatzeak, eta komunki, elgarrekin partekatzeak, bukaeran bali bada ere, eta mentuaz, ebalueketa, libertimendazteko ebalueketa egiten genuela ondotik zen, biziki argi, formulatua, errangabe, nik errangabe eran haut. Nik astetik banakien zendako nintzen, hori zeuzue, zeta gure baitan dugu ere, badakigu, da sortzea gune bat, guri espresatzeko posibilitatea izan dadin. Ez da aski ekintza, ebaluazea eta hori guzia beharrezkoa dira. Hori da, arazoak ere baditu arazoak. Gure arazoa galtzen ari dela. Eta galdua dela, ez da egamea, galdua dela. Ergai da, datu guziek erraiten dute, gainbehera duela. Hor, ez bazizte depresioan erortzen, ez izte jendiak. Gomizan, arazoari so egoiten bagira bakarrik, sobera potoloa da, afera hori, sobera pareta gora da, hori norberak asumitzeko, helburu gora hori, arazo apal hori, eta behiti emaiten gituen arazo hori. Eta helburua eskoraz nahi dut bizi, eta hemen da eskoalegia, eta hemen ni eskualdona niz, eta ez da arazoinik hemen ez egiten eskoraz bizi, eta nahi den argumentu guziekin, hori da halako, ez ditut besoak aski luze, bieneak osteko. Ekintza hor da, helburua eta arazoa juntatzeko gauza bat da. Hak behar ditu, nunbait, ez dakit simbolizatzen ditu, ekintza bat du simbolizatu arazoaren kontzientzia eta helburuaren kontzientzia. Formulatzen balin bada, formulatu behar da. Triptikoaren abantaila da, formulatzen badituzu, arazoa eta helburua ekintza aberastuko dugu. Formulatzen badugu ekintza, erranen dauku zerbait helburuaz. Eta jendea heldu da zerbaitekin buruan. Behar da formula hazi, ez da aski ekintza formulazioa, behar da formula hazi helburua. Eta helburua formulatzen denean, ekintza desberdina izanen da mentuaz. Hora zen zuen? Adibidez, haur hori guzia biltzia, eta gero ondotik egiten zen, amena kantu bera kantaziko dugu, behar dute komunitate egin, taula gainean. Hori aize. Nagio mentuaz, amena ez teguia opari bat egin behar, zeit, erakargarri berentzat, joan diten zeitekin etxeat. Ogoitzapen bat gehiago. Erraiteko, ez dugu deuze dileatuik, bilkura egiteko dugu, erraiteko, nola gauzak, ari bagira, hor, pixka bat, xirik ordatzen afera horiek, erraiteko, ene esperientziaz, mintzoniz, ez ziste uliatiak eta sinestea ez deuze. Zenta bestela, kontsumituko dugu ekintza. Eta ez da behar gauza festivalera joitea, ernaut, zenta zen untsadean, hiru egunez, gauta egunan, gure artean, eta dutxak, eta ez dakit zehala, eta denboraren hestura guzietaik kanpo, eta gero libertate osoan, eta gero artista horiek, eta zoin haiek dira gure irudi, eta gero behar diren produktuak hartuz, eta guzia, impecable. Hori helburu bat, eta behatzen dut, denek bat dugula guti aski. Hori baizik ez bada, eta sartzen bat dugu multikulturalismoa hor, zenta irikidura hori baita, ja baleko, ez da joan behar. Komisozi, eta behar aldiz beste zeit izanen da, ez da egiten. Arbeatzea teldu baitira, kutsatzen du gehiago talde motorrekoak eta hor. Helburua bada, unen beste laguntzaile ezartzea
martxan, eta hori gazten artean, gazteria belanalditik belanaldirat, halako ahalduntze bat gauzen eskutan hartzeko, eta hori eskoratik pentsatua, nahiz eta frantsesezkoare egin behar den, eta hor da beti, hobetzeu ze? Ez da ber gauza izan, artistare hori izanen da, artistismoa, nik, bestean, kontsumismoan, Madonain ikusteat Copacabana eta izo artistismoa, ala hor den ez da gauza bera izan. Ez dira berdin arazo inkatzen, arazoa, gazteriaren arazoa, hor egin dugu, gazteria eta eskuararen arazoa, mentuaz, egozen zuen, edo arberatze eta festivalaren arazoa, egin dukezie, zuen plana zuek ere, helburua, kausitzea, eta ekintza bera, ikusten nola modelatzen den, importanta da uste dut. Hiruak lantzeak, helburua, eta uste dut gure languziarena, giro bat sortzea da. Giro bat. Eta giro hori, arras interesanta da, zer sormenezko giro bat da. Ari gira, ekintza arrosarioak egite ditugu. Bihamunian berean, bagizue, finida. Deia berriz, eta reusitu du gauza bat ikaragarria, eta bihamunian gauza bera da, lanera banoa, segitze, kalera banoa, karrikara banoa. Kobezo ze, hau zapez da ikusten dut, behar gauza, beti dena esplikatu behar. Ordean, da iba hozie, Rusia mendi horiek, pentsatzen bada estrategia bezala luzarat, ez da bate gauza bera. Beti etengabe aizira ara kestionatzen arazoa nola behar dugu esplikatu, nola behar du planteatu, gai hortan nola pasatu da mena, mena bazementoaz beste zerbait ikusteko eta. Guste duzu, beti ari gira, horren fintzen, eta hori giro bat taldean egitea da importanta, eta giro bat sortzea gure eremuan, horrekin, eta arras, personalki, arras kitzikagarria da, eta iziarri baloratzen gaitu, nahizta, gora berak izan. Eta, uste dut, epe luzeko delakoz, lasaitzen gituela. Delako, depresio ikaragarri hartaik. Eta azken hitz, nahi bozu zari, hala, Senek, ez dakit zaharra zen, gazteik irazen gena, Seneken erranaldi bat, aldeko aizerik bada, nora duan dakienaren zat, izanen da. Egan nahi dut, gue esperantza da, noizbait, edo noiztenka omen, aldeko aizeak izaiten dira. Ez egit gau gala dugun, agian ba, atxikimendu handi hori eta hori guzia. Anartian, guk egin beharreko egin behar dugu. Gira egiten albea, izan dadin aldeko aizea. Hori da proposatzen hasteko hemen, ordian, jiten badira, eta jiten direnean, prest izan egiten ono gehiago biderkatzeko gure afera. Hara, mil esker deneri.